Txapelketa iritsi da, ezinez lertzean nago, sabeleko kalambreak ezin dut gehiago. Baina benoltzan gaudela, olako taldea bila, gertatu behar duena, gertatu dadila. Gure iturben kasua oso zaila da azaltzen bertxotan hasi aurretik, oso util isila zen, baina orain hitz egiten du 18 rimatzen. Hau Xabier Tanian txonbikotean orgatarra txikia gerala, baina sobran daukagu indarra, Hernaniarrekoa dute orgatarren beharra. Ta bestia beguan xaunek ezer ez du falta, urnietatik Hernanira propillo egin duan kamutil txintxua dirudi baino alu bagalanta. Gure taldia badauka kriston habilidadea, badakigu zer egin da garbi daukagu idea, behasaindi pasatzen da finalerako bidea. Txapelketa iritsi da, ezinez lertzear nago, sabeleko kalambreak ezin dut gehiago. Baina benoltzan gaudela, olako taldea bila, gertatu behar duena, gertatu dadila. Nere bihotz barrenen dagola izarra, hau neretzako dela izarra bakarra. Orain sentitutzen dut nik honen beharra, baina esan didate izarra da txarra. Gure taldean dago makina izarra, txapela ekartzeko badago beharra, isiltasuna dira guztiontzat txarra, olako momentuak munduan bakarra. Zori Xabier Daion. Haude zuen gai erasoan batatzeko. Zuen izedako ituna bisitan etorri zaizue gaur. Eta gehienetan bezala, lehen guztu zaharragoen arropa poltsakada ekarri du zuentzat. Joan denean, poltsa zabaldu eta begira hasi zarete. Atea ireki, nere izeba, eta ondo nere ama, esku artean susmagarri bat, goxo beak darama. Dena iriki, poltsa iriki, pixkanaka beiratu dut ondo dana. Moda hau ez da aspalditikan,
Moda hau ez da oso aspaldi, eta zarra izan zana. Gaurkun etxera etorri zaigu, bisitan ere izeba, erropa pila haundi batekin, azaldu da etxea aurrera, eta eman dit oie guztiak probatutzeko aukera, bera jutian pilartu eta